Erizondoko zaharren egoitza berria ezagutzeko atea zabalik. Aurrikusita dago, otsailean eraikin berrira leku aldaketak egitea. Alokairuaren prezio ehuneko 8,6 jaitsi da Nafarroan merkatu tensionatuko eremu gisa deklaratutako udalerrietan. Nafarroko Foru Ogasunak bideoteka publiko bat jarri du abian, bideo biltegi bada herritarrei erakunde autonomoarekin izapideak egiten laguntzeko. Nafarroko lehendakariak nabarmendu du garrantzitsua dela politika publikoak humanizatzea sexu abusuaren biktima diren adingabeak artatzeko zentro berrira egindako bisitaldian. Nafarroko gobernuak Lo Soñado proiektua finantzatu du, horren bidez desgaitasunarekin kide bat duten 57 familiak laguntza terapeutikoa jaso dute. Baztango udaletxeak eta zaintza lanak Baztan enpresa publikoak antolatutako ate irekien jardunaldi batean Elizondoko Francisco Joaquin Iriarte Zaharren egoitzako dozenaka elizondarrek eta egungo egoilarrek zentroren instalazio berriak bertatik bertara ezagutzeko aukera izan zuten atzo hortzeguna. Eraikin berriak 60 logela ditu, 4 solairutan banatuta, 15 solairu bakoitzean baita eremu komunak, biltegiak eta langileentzako atseden lekuak ere. Aurreikuspenen arabera, otsailean zehar, egoilarrak leku berrira lekualdatuko dira. Orain, obraren 2. fase egitea falta da. Obrak urtearen amaieran has daitezke eta 3. fasea hobekuntzen eta berrikuntzen eraikin historikoan. Iazko urtearen erdialdera Nafarroko 21 udalerri merkatu tensionatuko eremu deklaratu zirenetik alokairuaren prezioa ehuneko 8,6 jaitsi da udalerri horietan. Eskaintzari dagokionean ez da hori gertatu egonkor mantendu baita, 2025an hau da guztira 4.202 kontratu egin dira eta aurreko urtean 4.176 kontratu gauzatu ziren. Horrela adierazi du Nafarroko Gobernuko 3. lehendakariorde eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria den Begoña Alfarok. Era berean, uztailaren 30ean, merkatu tensionatuko eremu gisa 21 udalerrietan alokairurako prezioen muga indarrean jarri zenetik, foru komunitatean alokairuren prezioak izan dituen bilakaeraren berri eman du. Nafarroko Gobernuak eremu hori 2025ko maiatzaren 18an deklaratu bazuen ere. Azaldu duen moduan eta Nafarroko alokairu kontratuen erregistroko datuen arabera, merkatu tensionatuko eremu izendatutako 21 udalerrietan alokairuaren prezioa ehuneko 8,6 jaitsi da 2025ko 4. hiruhilekoan. Horrela, 2. hiruhilekoan alokairua batez beste 848,7 eurokoa izatetik 4. hilekoan 774,3 eurokoa izatera igaro da. Alfarok adierazi du 2025an egindako kontratuen ehuneko 88,5 merkatu tensionatuko eremu deklaratutako udalerrietan egin direla eta alokairuen ehuneko 11,5 soilik egin direla, era horretan deklaratu gabeko udalerrietako higieznetan. Datu horiek guztiak gure komunitatean alokairuaren arloan dagoen erregistro publikoa beharrekoak dira. Ez gara inongo higiezin atariren inkestei buruz ari, gure erregistroko datu ofizialez baizik. Gainera, esan behar da, nahitezkoa dela, bertan kontratu guztiak inskribatzea gaineratu du. Ogasunarekin izapideren bat egin behar baduzu, aste honetik aintzinera beste bide batetik erraxago egiteko laguntza lor dezakezu. Nafarroko Foru Ogasunaren bideoteka. Askotariko edukia duen bideobiltegia da, errenta aitorpenean alokairu bat aitortzeko jarraibideak, profesional autonomo gisa ezartzeko lehen urratsak, karpeta fiskalaren funtzionamendu eta edukia. Tresna berri hau Ogasunaren webgunean dago eta bideoak atala bilatuz edo bideotekaren
Ministerioaren webgunea zuzenean bisitatuz eskura daiteke. Biltegi hau, Ekonomia eta Ogasun Kontseilaria Jose Luis Arastik nabarmendu duen bezala, foru ogasunak zergadunei arreta emateko duen ereduaren barruan kokatzen da. Eredu hori eskainitako arretaren aniztasunean eta zergadunek beren zerga bete beharra betetzeko eskura dituzten tresnetan oinarritzen da, bai eta hori egiteko duten autonomian ere. Bideoak gaika multzokatuta, bideotekak eskuragarri dagoen edukia erraz konsultatzeko aukera ematen du. Hortarako 3 kategoria daude: bideo orokorrak, ekintzailetzako bideoak eta errentari eta ondareari buruzko bideoak. Nafarroko gobernuko lehendakariak sexu abusuen biktima diren adingabei arreta integrala emateko zentro berria bisitatu du. Barnaus izenekoa eta otsailean hasiko da zerbitzu eskaintzen. Hitzaldian, politika publikoak humanizatzearen eta biktimak horien erdigunean jartzearen garrantzia nabarmendu du. Zerbitzu hori zuzentzen zaion pertsonak behar duenaren ikuspegitik pentsatuta dago, ez ematen dugunengatik azpimarratu du. Sergio Pérez kanpo ekintzako zuzendan nagusia Ollo lehendakari ordearekin batera joan da bizitan. Xabier Alkoaz, presidentea eta Fallako alkatea Arantxa Arregi, Donestebeko alkatea Aitor Silgado, Iruñako udaleko zinegotzia Olga Risueño, Tuterako udaleko zinegotzia Ester Villanueva, Marsillako alkatea eta Aitana Duke, Bianako udaleko zinegotzi Nafarro ordezkariaren buru izanik. Ollo lehendakari ordeak gogorarazi du foru gobernuak behetik lurraldetik eta modu partaidetuan eraikitako Europaren alde egindako apustua. Nafarroko gobernuak zeharketa modu estrategikoan lan egiten du udal politikak Europako politika handiekin lerrokatzeko. Hala nola, transizio ekologiko eta digitalarekin, ingurumenarekin, gizarte eta lurralde kohesioarekin, despopulazioaren aurkako borrokarekin, nekazaritza garapenarekin eta barrekin. Zentzu horretan Ollok maila anitzeko gobernantzaren balio azpimarratu du, Europa eraikitzen lagunduko duen eskualden Europaren esparruan, baita tokiko eremutik ere, herritarrengandik hurbilen dauden gunetatik. Demokraziaren, giza eskubideen eta boterearen deszentralizazioaren printzipioetan oinarritutako Europan parte hartzea bultzatu behar dugu, adierazi du Ollok. Carmen Maeztu Eskubide Sozialetako Ekonomia Sozialeko eta Enpleguko Kontseilariak Lo Soñado proiektua bisitatu du. Proiektu horrek laguntza terapeutiko eskaintzen die desgaitasuna duten pertsonak dituzten familiei eta 3 urte hauetan 57 familia hartatu ditu. Txiribuelta mikrokooperatiba sozialak bultzatutako ekimen pilotuak foru gobernuaren babesa izan du. Pertsonen autonomiarako eta garapenerako Nafarroko agentziaren eta La Caixa Fundazioaren bidez. Ekimen honen bidez, zeinari Nafarroko gobernuak 400.000 euro bideratu baitizkio 3 urte hauetan laguntza eta arreta eskaintzen zaie desgaitasuna intelektuala duten pertsonen familiei. Honako egoera hauei aurre egiten badiete. Famili krisiak, arrisku psikosozialeko testuinguruak edo zainketen gainkarga iraunkorra eta laguntza tekniko eta psikoterapeutiko espezializatua eta beren beharretara egokitua jasotzen badute. Famili loturaren kalitatea hobetzea, desgaitasuna hobeto ulertzea eta onartzea, gurasoen estresa murriztea eta famili parte hartzaileen sostengu emozionalaren pertzepzio handitzea bilatzen da. Gainera horrela, desgaitasuna duten pertsonek ingurune emozionalki seguruetan hazteko eta bizitzeko duten eskubidea bermatzen da. Amestutakoa Lo Soñadoren helburu nagusia famili unitatea zaintzea eta indartzea da, famili bizitza bideragarri eta duinak sustatuz eta desgaitasuna famili dinamikan izan dezaken eraginaren ondoriozko haustura goiztiarrak edo babesgabetasun egoerak prebenituz. Tras 3 años de experiencia